Kaixo, bazen behin zaleok, ze moduz zaudete? Aste honetako ipuinaren zai, ezta? Ba, eskatu, ze aste honetako ipuinarekin barreak egingo dituzuela pentsaten dut. Prest zaudete? Ba, ipuin hau herri batean gertatu zen. Herri hartan printze bat zegoen. Aizue, baina printze hori ezein edozelako printzea. Printzeak normalean dotoreak, altuak, ederrak izaten dira. Ba, printze hau etzen olakoa. Printze hau bajua zen. Printze hau itxusia, baina itxusia, begi bat okertuta. Aginak beste aldera begira, sudurra, buelta emonda, eta aizue, belarri bat falta zitzaion. Aizue, kalera etzen horrela irtetzen, Kalera joateko maskara bat jartzen zuen. Polita ederra, ez zuen ematen bera zenik ere. Eta peluka bat, holan luzea, bere belarria estaltzeko moduan. Eta hainketan, altuak ziren zapatak erabiltzen zituen. Eta kalera irtetzen zen gure printzea, posik. Inork ez baizekien bere sekretua. Bakarrik jende gitzik zekien, eta euren artean printzearen ile apainlaria. Klaro, berak moztu behar zion benetako ilea peluka jartzeko. Eta egun batean, ile apainlaria hil egin zen. Eta beste bat kontratatu behar izan zuten. Lehenengo egunean, nire lehenengo eguna da, eta aizue, printzeak orduan peluka kendu zuen. Printzeak ostean maskara kendu zuen. Eta printzeak zapatak kendu zituen, eta agertu zen itxusia. Gure ile apainlaria harrituta gelditu zen. Ze itxusia zen, baina ezin zion inori esan. Haiene, oso itxusia da printzea, ez dauka zerikusirik benetan ezagutzen dugun printzearekin. Eta ezin diot inori esan, eta nik zer egin dezaket. Eta orduan bururatu zitzaion, menditontorrera igo zen. Menditontorrean zulo bat egin zuen lurran. Eta han oihukatu zuen inori ezin zuena esan. Printzea oso itxusia da! Begia okertuta dago, sudurra buelta emonda, eta aginak bestaldera, eta gainera, belarri bat falta zaio! Printzea oso itxusia da! Eta oihukatu eta gero, estali egin zuen. Eta posik eta lasai, jauregira joan zen. Aizue, ahaztu zen zer gertatu zen, baina han oihua egin zuen tokian, xup, kainaberak irtetzen hasi ziren. Eta orduan, norbaitek moztu zituen kainabera horiek txirulak egiteko. Eta aizue, txirula egin zuenean, txirulak orduan, ez zuen doinu holan arruntarik jotzen. Jotzen zuen urrengo doinua. Printzea itxusia da, begia, bueltaka, sudurra alderantziz, ahoa, itxusia, belarria falta zaio. Hori abesten zuen. Baina, zer dino? Eta berriro jotzen zuenean, berriro errepikatzen zuen. Haiene, baina zer dino? Eta jarraitu zuen txirulak egiten. Eta handik irtetzen ziren txirula guztiak doinu berbera jotzen zuten. Printzea nolakoa zen, baina deskribatzen zuen bere osotasunean.
momentu hartan, printzea, printzesa baten bila zebilen. Eta nola ez, nahi zuen oso printzesa ederra. Aizue, han zegoen, printzesaren aurrean. Printzesa, nigaz eskonduko zara printzesa? Ederra, Bere hile luzearekin, bere soinekoarekin, bere begi urdinekin, polita. Baina orduan, erantzun aurretik, soinu bat entzun zen herri osoan. Tu, printzeak. Eta ze soinua zen hori? Printzea nola zen? Esaten zuena. Nola esan zuen printzesak? Baina, zer dio doinu horrek? Eta entzuten gelditu zen. Printze, ez da hori egia izango, ezta? Aiene, esan zuen printzeak, inoiz ez naiz eskonduko, bai, begira. Hau peluka bat da, eta kareta bat daukat jarrita, eta bai, belarri bat falta zait. Aiene, esan zuen printzesak, ez egin negarrik, begira, nirea bebai, peluka bat da, eta nik bebai. Kareta bat ipini behar izan dut, eta niri ez zait belarririk falta, baina ez naiz oso polita. Eta egia zen, printzesaren aurpegia, zen erregearen bezalakoa. Alde batera begiak eta okertuta sudurra eta aginak falta zitzaizkion. Bueno, printze, nahi baduzu jarraituko dugu gure maskarekin eta biok eskonduko gara. Holan inori ez diegu gure sekretua esango. Eta izue, handik aurrera, printzea eta printzesa eskondu egin ziren, erreginak bihurtu. Eta handik aurrera, txirulak zer esaten zuen, inork etzekien egia ala gezurra zen. Aizue, gustatu zaizue? Oso ondo. Zuek ez egin printzeak bezala, Zuek maskarak kendu, ze zuek ederrak zarete, maskararik gabe. Aizue, gustatu zaizue? Astero, hemen, Oizmendi Telebistan, bazen behin saioan. Agur! Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.